Bueno, ikuste duzuen bezala, hemen gaude berriro egunon, antzi zaitela erratia. Kasu honetan, Lizarra ingurura etorri gara, zehazki Deion gaude, hemen badugu igoera bat, Deioko gaztelura igotzeko kilometro terdi, 2 kilometroko ibilbide polit bat, aldapatxua hori bai. Itzordua egin dugu bertako, hemen Aiegiko Davidekin, bera txirrindularia da, afizionatua. Berak azalduko dugu, zertan ibiltzen den, nondikan etorri zaion biziketan ibiltzeko ohitura hori, eta berak erakutsiko digu bidea hau nolakoa den, eta gero goitin aukera bali badugu bistak ikusteko, horrat ikusiko dugu, hasi que demora honiz galdu gabe, guazen, zeren aldapa gogorra espero dugu. Bueno, David, egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi. Hotza? Bueno, gaur izan beste, baina pizka bat bai. Bueno, erramarra dugu gaudela, badakizuen bezala, etorri gara gazteleraz Villamayor de Monjardin edo Deio, euskeraz? Bai. Vale. Eta gaurko gure helburua da Deioko gaztelura goitzia. Hori da. Así que, zuk ezagutzen duzu bide hau? Bai. Bai. Gogorra da? Bueno, agian pizka bat bai. Ai, non sardu nahi zen. Zu hemengoa zara edo Iruñerrikoa edo nongoa zara zu? Lizarrakoa, bueno. Lizarrakoa. Lizarra ondoan dagoen herri batekoa, Aiegi deitzen dena. Aiegi, ezagutzen dut, bai. Eta ikusten dudanagatikan, nahiko ekipatua zaude, ibiltzen zara zu bizikletan, ez? Bai. Iruñeko talde batean lasterketetan aritzen. Osea, konpetitzen duzu orduan? Bai. Ostras, mendi bizikletan? Bai. Errepidekoa ere bai egiten duzu? Egiten dut, baina soilik entrenatzeko. Entrenatzeko? Bai. Bueno, jasi gara, Jasi gara, maldakin. Aio, egunon. Bueno. Ze distantzia daukagu guk herritik gaztelura? Uste dut kilometro terdi edo... Kilometro terdi da bakarra? Bai, baina guztia gora. Kilometro terdi, zerrex egingo dugu, ikusten dugu hemen herrian ere, nahiko obratan daudela, baina herri nahiko polita da, hori erranbarra da. Hemendik Done Jakue bidea ere... Hemendikan ikusi dugu, nondik da? Hortik bera, Beti. Eta gu goraka. Gu gotxi? Bai. Bale. Mira, hor ikusten dugu kartel bat, patzen du Monjardin. Tabernare bai dago, así que igual, gero bukatzen dugunin tabernara. Eta zuri nondikan, noiztikan hasi zitzaizun bizikletarekin ibiltzeko ohitura edo, noiz hasi zinen edo? Bueno, txikitatik osaba batek iraketsi zidan bizikletaz ibiltzen eta ordutik gaur egun arte. Txikitatikan beti zure hori izan du da bizikleta, Bai. Bizikletan ibiltzea. Beti danik leku batetik bestera joateko, ibilgailua txirrindula izan da. Joder, ze ongi. Eta horren zuten duen, eta gero, adibidez, errepidekoa erabiltzen duzu, baino gutxigo erran duzu, ez? Bai. Errepidekoa batez ere igual entrenatzeko baino. Bai, soilik entrenatzeko Konpetitzeko erabiltzen duzu mendiko bizikleta. Bai. Eta, hemendik? Bai. Eta lasterketak, ze lasterketatan hola hemen inguruan, ze lasterketatan edo parte hartu duzuzuk? Hemen justo Lizarraldean jende asko txirrindula gustoko du eta sortan handia dugu hainbat lasterketa daudela. Hortik? Bai. Vale. Eta adibidez dago Tierra Estella Epic deituriko bat. Bai. Dela nahiko garrantzitsua. Eta horretan parte hartu dut. Baita ere Arronizen dago beste mendiko bizikletarako lasterketa bat. Osea, hemen hainbat lasterketa daude, bai.
Eta horietan parte hartu duzu, eta gero, atzerri, osea, kanpora, hemendik kanpo, igual Espainia mailan edo, parte hartu duzu baten batean. Bai, baita ere. Duela 2 aste, egon ginen lasterketa batean, Huescan esaterako. Bai, hemen eta baita ere kanpoan. Hemen eta gero kanpoan, ze lasterketa adibidez, nondik, zuzen? Bai. Vale, bueno. Eta Huescan eta hortik urrunago ere bai zerbait egin duzu? Bai, osea, Espainia guztian eta ero baita ere Frantziara eta Bai, ez askotan, baina bai. Osake mugitzen zara, zu orduan, Gustatzen zaizu? Bai. Bizikletan ibiltzea eta horrela, Bai. Ze ongi. Eta gero, errepidekoan ja gutxiago, Horria ez duzu lasterketatan eta hola parte hartu. Horrengoan ja ez, baina duela, osea, ni txirrindularekin hasi nintzenean, beti errepidekoarekin hemendik egiten nuen. Txikitatik errepidean eta gero mendiko bizikletara pasa nintzen. Eta suposatzen dut gero ere bai, afizionatu ikusteko telebistan eta ikusten dituzula, horrelako lasterketak. Bai. Esaterako Tour de France eta guzti horiek beti denik ikusi ditut. Eta gaur egun ere ikusten ditut. Jode. Bueno, erran behar da, zuek ez duzu antzemango, baino nik bai. Eta hemen, nire lagun David, dago lasai. Ez du arnasik hartzen ere. Bueno. Gainera, ezin dut aldatu, eta hortxe joakin nahi ni. Gogorra. Dena zuzen, Bai, hemen dira ez da... Gainera ikusten da... Igoera. Asfaltatu berria dagoela, Bai, duela gutxi konpondo dute. Eta hemen aiegi edo Lizarra inguruan bizikletan ibiltzeko ze aukerak dauzkazue. Ze mendi ibilbideak edukiko dituzue, eta errepidekoak ere bai, Bai, duela gutxi hitz egiten nuen lagun batekin, sortan dea dugula hemen bizitzea. Ze eske txirrindularako nik uste dela... Leku hona da, bai, Mendikoarekin mendi asko daude, baina asko ugari. Bai. Jurramendi, hau Belastegi, Loki, Lezango mendiak, eta gero errepidera pasatzen bagara baita ere, Urbasa, hori erraman nun, bai. Lizarraga, eta aldaporik ez nahi baduzu, Murieta bidea hartzen duzu, eta guztia... Osa, aukera baduzu, entrenatzeko eta... Bai, hori da. Eta gero aipatu duzu, Tierra Estella Epic edo, hori? Bai, lasterketa... Hori, zer da, mendi bizikletarekiko lasterketa bat, Bai, badira, bilagun sortu zutela Tierra Estella Epic dela. Mendiko bizikletarako lasterketa bat. Bai. Eta baita ere sortu dute bat dela gravel. Hori berria da. Bai. Duela 4 urte edo sortu zuten. Eta baita ere gutxinaka jende gehiago apuntatzen joan da, eta... Zenbat jende parte hartzen du? Gravelekoan 500 edo 600 eta mendiko bizikleta Tierra Estella Epic lasterketan dela urrian 1200 pertsona. Ostras, bai, Bai. Eta ze ezaugarri ditu Tierra Estella Epic horrek? Dago lasterketa bakarra? Bai, da egun bakarra. Daude bi bilbide edo da bakarra edo... Osea, da egun bakarra. Bai. Eta gero bilbide mota ezberdin. Bale. Luzea. Direla 80 kilometro. Bale. Eta bat motxagoa direla 50. Hala ere, mendian eta ibiltzeko badira kilometro desente, Bai. Eta desnibelatzen bat dituzte. Luzea 2800. Ostras. Eta motxa 1200 edo 1500. Ostras. Eta luzea, jende ugari, etortzen da Espainia guztitik. Esaten delako, dela sendero, nola esaten da euskeraz? Bai, bide zidorra edo, bidexka edo... Deitzen da, bidexka, lasterketa,
guztia bidezkak direlako. Bai, Eta hori mendiko txirrindula egiten duten pertsonei, gustatzen zaie. bai, gehien gustuko dutena derako. Nik jarraitzen ditut sare sozialetan eta gaur egun horrela eramaten da, baino, mendi bizikletan ibiltzen diran pertsonak, ez, eta gero hor daude, lasterketak, oazen erratera pixka bat, igual, Tour de Frantziarekin, zer ikusia izatea alduela profesionalki, direla, keipe, pikak eta edo horrelako lasterketak, ez, horrek ere ikusi izan dituzu, ez? Bai, justo pasaren astean izan da, orain izan duzuna, eta adibidez, bi lagun hauek sortu dutela Dirrestia Epic egon dira han. Egon dire. Konpetitzen, lasterketa honetarako ideiak hartzen, eta gero, pizkanaka, ideiak hoiek egin sartzen. Keipe Epic hori ez da Espainiako lasterketa bat, ez? Ez da Sudafrikan, hori da. Bai. Esaten da dela, el Tour de Francia, hori da. mendiko txirrindurarako. Hora, guantxe bertan, lehenbizko aldiz, badugu zelaia. Así que nabaritu izanen duzue, igo dugu ja, ez dakiz zenbat geldituko den, baina giarran denbora ari da pasatzen, egaka. Eta keipeki gero ere bai badago, Valentzian ere bai ez, badago baitare nahiko profesionala den mendibizikletako Costa Blanca. No, Costa Blanca Bike Race. Costa Blanca eta Mediterranean. Eta Mediterranean. Oiek. Ikusten duzue, nik ere bai badakit, horrelako gauzak. Eta, bueno, eta zein da zure etorkizuna, zure helburua bizikletarekin edo... Txirrindulaz gozatu egunero. Egunero gozatu, baina hor, osea ez duzu intentziorik igual profesionaltara edo, zeren ez zara bizikletatik zu, ez? Zu lanean zaude edo ikasten ari zara edo... Lanean arratsaldez, lanean nago bai. Osea, zure egunerokoa da bizikletan ibili eta lana, bizikletan ibili eta lana. Bizikletan ibili gero lana eta bizikleta goizean ez egiten badut, normalean jurramendira edo bidezkak konpontxera eta... Ostras, hau da tekniko, eh? Hau da zati gogorrena, bai. Hemen kontu Agian zegi... sartu emendik. Bai. Gainera ezin dutela nik kanbioak aldatu, dena hankatik. Nire elektrikoa bihotzean dago. Hortxe. Bueno, ze ongi. Zortea izan dugu, eguraldi txarra ez dulari ere ez. Hasieran hotza, orain ja ez. Ai. Bueno, ze ongi. Bueno, pues bat, gutxigo, nire zerrendarako. Hementxe, ari naiz, Nafarroako txoko desberdinak bisitatzen, bizikletarekin egiteko, eta hau ez nuen ezagutzen, eta erran dezaket ja, ezagutzen dudala, primera, gogorra, niretzat. Ikusten duzuen bezala, David, lasai. Hori txirrindulagatik da. A 120, 120 da, joaki da. Eta ni, 180 edo 200 igual. Bueno, zenbat denbora gelditzen da. 500 metro, pizka bat gutxiago. Distantzia, ez desnivel, ez? Bai, distantzia. Desnivel, ez? 6 minututan, goian gaude. Ostras! Eta saiena ja pasa duzu. Bai. Bueno, egia da, ja, pixka bat lasaitzen dela. Eta Iruñako zure taldea nola du izena? Metagraf. Metagraf. Bai. Eta zenbat zarete taldean edo talde berria da edo... Ez, duela 6 urte edo 7 sortu zen. Eta oraintxe 10 pertsonen inguru gaude. Eta sorte handia dugu, justo taldeko 5 pertsonak hemengoak garela. Eta normalki gelditzen zarete igual. Batzuetan galditzen gara entrenatzeko. Bira, ze ongi. Bai. Jo, Eta urrenko
lasterketarik edo zein daukazu aurre ikusia edo zein ari zarete prestatzen? Bai, igande honetan dugu Kopakaja Rural deituriko kanpeonato batena, Aibar. Bai, hori Nafarroa da, ez? Bai. Hori da. Hemen ere Kopakaja Rural lasterketa dela kopa bat Nafarroan, direla 5 edo 6 karrera. Eta gero baita ere hemen maiatzean dago bat justo Lizarran, etortzen direla Espainiako berenak. Bai. Bueno, gogorra hau, zati hau. Orain berriz ere deskantxo bat. Eskerrak, konponduta dago la bidea. Bai. Eskerrak. Bueno, segi, barkatu moztea. Hori, maiatzak 18an, Lizarran, dago superprestigio deituriko lasterketa bat. Espainiako berenak etortzen direla. Eta justo lasterketa hori, nire taldeak organizatzen du. Bale. Eta orduan ezin duzu ezuek parte hartu edo... Bai, nahi duena, bai. Bale. Beraz, hori gongo gara. Osea, hor, Espainiako hobenak etortzen baldin badire, zuentzako hori ere bai, ze suposatzen dut, zuentzako ere ore bat izango dela. Bai. Beraiekin parte hartzea, ez? Eta Lizarrara etortzea. Claro. Ze ongi. Ibon Zugasti eta... Hori justo ez da etorriko, ez? Hobeagoak. Bai, ikusten dut, igual Ibon Zugasti ez zaizula ongi eroriko edo horrela, Ez naiz berakin da inoiz igon, baina. Uste dut gainera, oantxe bertan konpetitzen ari da, edo ari zen, non dago hori? Bai, egon da Keipen, ez? Baina utzi behar izan dute, uste dut. Baina bakarrik bere laguna, Bera jarraitu du? Banaka, bai. Bira. Hau da azkeneko zatia, Bai. Igotzen duzu eta ja... Bale. Bueno, ikusiko duzue, gero ze biztak. Egia da, eguraldia lainotua dagoela, baino behintzat, segurazki, Lizarra hemendik ikusiko da, ezta? Bai, nik uste bai, ez. Bueno. Inguruko mendiak. Ja, azken txampa. Hemen udegunetan, Pirineoak eta Aizkorri eta guzti ikusten da, bai. Ze polita. Bueno, aborrari naiz ikusten uste dut bukaera. Zuek ez dut ikusiko baino, nik bai. Ze portzentaje izanen du aldapa honek? Media, dena. Betik nik uste 8 edo 9. Joder! Gero betidanik joaten garen mendira, mendiko zirrindorekin da Jurra mendi. Hori da. Hora hundia ikusten dena. Horratzean ikusten dena. Bai. Baina hori luzeagoa eta gogorragoa da. Bai, ez? Bai. Bueno, hor antzematen duzue gaztelua edo parte edo... Así que, a ver, deskanso pixka hartuko dugu. Handa Jurramendi. Hori da Jurramendi, guztia. Bueno. Jo, hemen normal, egotea zuek gainen sasoi, maldauek igo bar dira. Hala, azkeneko metroak. Kartel bat ikusten dut. Jo, Guain arnasa hartzen aldudanean, despedituko gara, eta horixe, guain arnasa, malda, oraindik bada malda, Hori ikusten daia gaztelua. Hortxe, 300 metro. Hala, nire bizitzako
300 metrorik luzenak igual. Ez ditut espreinarik botako, lasai. Nahi baduzu bai, Ez. Ba, ezin dut. Ya está. 3 metro. Hori ikusten nahi gaztelua. Joder. Azkeneko aldapa, Bai, Jo, ia goian zaude. eske ezin dut aldatu. Ia. Horrelego txan meritu handia du, bai. Jo, Descanso. Azkeneko. Venga. Bale, goian. Zingo dugu, ezkerre edo eskuin. Bai. Venga. Bueno, aiatu gara. Mira ze bide polita, hemendik. Hala. Bueno, arnasa hartzen ari naiz. Hemendik igo daiteke oinez bola. Hor ikusten da Lizarra. Guantxe bertan buelta ematen ari gara, gazteluari. Dago irekita, nahi baduzu. A ber, jaitsiko gara, hartuko dugu kamera. Venga, eta ja goitiko biztarekin despedituko gara. Bueno, hau ezin dut bizikletarekin igo. Baina, bueno. Zuek ikusteko. Eta dire biztak. Horra, mendia hor, Lizarra, hangoa, zure herria haiegi zein da? Hori guzkiza, Hori iratxondoan dagoen guzti. Hangori, dena. Gero urbasak daude han barna, hori dena, eta gu, pues, jazta. Hemen txaietu gara. Eskerrik asko. Zuei. Ikusten duzu ja pixko eta arnasa hartu dut. Bera dago lasai, berak ez du arnasestuka egin deuz. Así que eskerrik asko David, gaur hitzorduan erekin hemen egiteagatik. Eta erakutsi izanagatik hau, ez nuela inoiz ere egon hemen. Eta batez ere gero bista hauek, ez? Bai, hemendik Bista izugarriak dire, beraz, eskerrik asko. Zuei ona etortxagatik. Bai, eta irakutsi diazuen guztiagatik, eta segi bizkor, segi ongi, aber, igual ikusten zaitu noiz baitere olako lasterketa profesional bat dian. Oraindik gaztia zara, zu. Así que, bueno, pues hemen utziko dugu. Hau izan da gaurko etapa, ikusi duzue. Deio, ez, herria, euskeraz. Eta gaztelura, Deioko gaztelura igo gara. Hemen Lizarraldeako edo gazteleraz tierra esteia erraten dena. Bista hauekin, despedituko gara. Urrengo bat
bertze etapa bat izango da, así que hementxe despedituko naiz. Ongi segi, gero arte. Bueno, Kiko, egunon, eskerrik asko nerekin hemen hitzordua egiteagatikan. Erran barra dugu guain hemen Lizarran gaudela, guain emango dizut hitza, zu aurkeztuko duzu zure burua. Ikusten duzunagatikan hemen txirrindulariz jantzia nago, eta, bueno, lehendabizi aurkeztu zure burua eta gero ja esplikatuko dizunik. Kiko Escobar naiz, Lizarrekoa eta udaletxean lan egiten dut lan euskara teknikaria naiz. Erran dizuten bezala, txirrindulariz jantzia nago hemen ari naiz nin Nafarroako txoko desberdinak bizikletarekin bidaiatzen edo, baztan bidasoan egon trenbidiari buruz, Eurobeloare bai, hemen pentsatu nahi dut zurekin ongi jakingo dugula, ongi esplikatuko gaituzula hemen Lizarra inguruan ze aukera ematen digun, ez, bizikletarekin ibiltzeko. Berez aukera asko dago hemen Estelerrian, ez Lizarran bakarrik, eskualde osoan. Eskualdean. Jende asko etortzen da, oporretara, bizikletaz egiteko, aukera ondia daudelako. Alde batetik, karreterako herri pilo bat dago, trafiko gutxiko karreterak, eta gainera Gipuzkoarrek eta hori aipatzen dutena da, badagoela aukera guztietarako. Badira, leku aldapatsuak, baina leku leunak ere bai, Gipuzkoaldean dena da goitik goira eta horrela ibiltzen dira, eta hemen berriz horrela. Trafiko gutxiko eta leku ederrak. Ongi. Eta mendikoan, bueno, ez dizut esan. Solastuko dugu pixko bat ere bai zehazki ze aukerak ez, oiek, baino Lizarrak pentsatu nahi dut ere bai, bisitariak ere turismoa jasangarri hori txirrindularitza turismoare bisitarik jasotzen ditula, ez? Bai. Badakizue jendia unitz etortzen dela, batez ere igual udara begira edo horrela? Etortzen dira, badira Gipuzkoaldeko jendea eta hori etxeak eta herrietan, hemengo inguruetan etxeak dituztela, baina gero kanpinetara eta iratxe eta hemengo kanpinetara eta jende asko etortzen da. Zerran barra dugu hemen Lizarran badituzuela kanpinak eta hori urte guztian zehar ez baldin bada, beti idekita egongo dela eta bisitariak ere jasotzen ditula, ez? Bai. Eta gero, turismo bulegotik eta hori, ibilbideak edo markatu ziren, mendiko txirrindulan ibiltzeko eta hori, eta jendea etortzen da. Orduan bisitaria etorri nahi baldin badu hola Lizarrara eta turismo bulegora joan hor ikusi aldu mendian ze ibilbideak dauden, bai mendian ibiltzeko, eta karreteran igual ez dago hainbertzeko olako informazio gisakoa, baino mendirako bai egongo da. Bai, badira markatua eskualde osoan ibilbide batzuk. Ikusi dut, etorri naizenean hemen, Eurobelo bateko eta 3ko señalizazioa dagola, ez? Horrek erran nahi du ere, Eurobeloa hemendik pasatzen dela. Bai, eta paratu ziren orain gutxi, señale horiek, ez dakit, baina, urte pare bat edo, urte bat edo, baina bai, jarri ziren. Eta badakizu hemen, hemendikan pasatzen dela, badaude Eurobeloa espreski egiten duten jendea etortzen dela? Hori ez dakit nik, Doneiako bidea pasatzen da ere, eta atzerritar asko etortzen da txirrindulaz, orduan ez dakigu Eurobelo egiten ari diren, edo Doneiako bidea, edo... Orduan hemen ere, Lizarrak ere aukera ematen du ere bai, lo egiteko, ze erran barra dugu, Lizarra ere nahiko haundia dela, ez? Zenbat biztanle ditu Lizarrak? Lizarrak hiriak 14.000 inguru. 14.000, Bai, gero ja batutzen badugu inguruko herriak eta hori, igual 30.000 arte edo, baina hiria bera 14.000. Hemen adibidez, hurbil dugu, ez? Urbasa mendia hor ere bai, errepideko txirrindulakin egiteko ere aukera bikaina egongo da. Bai, jendea igotzen da Urbasara, Lizarra gara, horako portuak egiten dituzte. Ze ongi. Hemen Lizarrak badakizu zer bizikletarekin ze
ekitaldi edo antolatzen dituzten edo badago zerbait ere? Bueno, betidanik Lizarrako txirrindulari elkartea Nafarroan oso indartsua izan da. Eta berez hemen antolatzen da proba profesional bakarra. Miguel Indurain saria. Miguel Indurain famatua egia da. Bi aste barru edo izan dena hemen. Eta antolatzen du hemengo txirrindulari elkarteak. Eta gero, antolatzen dira, mendiko probak, epik famatua, famatu dena eskualde osoan ibiltzen dena. Gero, astebururo badago probaren bat edo beste. Profesionala bakarra, baina gero amateur eta kadete gazteak emakumeak eta denetatik antolatzen dira. Aukera antolatzen da, apostu egiten du, erraten aldugu Lizarrak ere bai, udaletxeak ere apostu egiten dula, horrelako gauzak aurrera eramaten eta bultzatzen, hori onak. Eta, bueno, eta Nafarroko gobernuak ere. Baina Lizarrako udala jartzen du, bai, horretarako. Aipatu dugu, erranduzu, epik famatu hori modalitatea zer da gehiago mendibizikletan hori, ze asteburutan edo hori badakizu noiz antolatzen den, zenbait jende hurbiltzen duen? Bai, bueno, orain ateratzen da ailegitik. Antolatzen da gehiago ailegin. Baina, orain ez nahi sorotzen urrian egiten den. Baliteke, izaten alda. Urrian izan dire, eta jende pilo bat etortzen da, eta etortzen dira kanpotik eta... Azken finean horrelako ekitaldiak ere bai, kasu honetan Lizarra bezalako zeia konsideratzen aldugu edo konsideratzen duzu hiri bat bezala, ez? Herri bat haundia, erranduzu 10.000 edo 14.000 biztanle ditu, hor konsideratzen da hiri bat bezala, pentsatu nahi dut ere horrelako ekitaldi batek ere bai, bertako komertzioa ere bai, ez, pixka bat ere laguntza eta sustatzen du eta dena delakoa. Bai, berez, deindek eta hori propaganda eta horako iragarkia jartzen dituzte eta bizikleta probetan eta horrela. La Miguel Indurain erranduzula, hori ere nahiko ekitaldi famatua da. Miguel Indurain bertakoa da? Ez, Atarrabiakoa. Atarrabiakoa da, eta zergatik da erranduzu, hemengo txirrindularitza elkarte batek antolatutako, badakizu zergatik izena heldu den hortik edo? Begira, hemen aspalditik, tekitzen bat edizioa izan diren, zen Gran Premio Navarra, Navarra. Baina nik uste du konturatu zirela, Indurain izena erakartzen zuela, oso ezaguna ez dela hemendik kanpo eta nazioarte mailan. Eta orduan, urte batetik bestera, Nafarroko txapelketa zena, lasterketa, bilakatu zen Miguel Indurain lasterketa, Nafarroko lasterketa, baina... Pentsatu nahi dut bere baimenarekin, ez, izena hori erabiltzeko. Urtero etortzen da aurkezpenera, bera sartuta dago. Baina nik uste dut bere izenak ematen diola oraindik hori oihartzun gehiago, ez? Eta jende haunitze hurbiltzen du, ez, lasterketa horrek? Bai, profesionala da. Eta karretera guztietan jendea ateratzen da, animatzera. Horrek suposatu nahi du ere bai, atzetik ere lanketa edo antolakuntza handia eskatzen dula, eta suposatzen dut ere Lizarrako herritarrak ere bai bertan parte hartzen dutela laguntzen, ez? Bai, badu lana, bai, eta hemengo voluntario asko dago, hori, gurutzetan egoteko, azpiegitura guztietan laguntza emateko, bai. Hemen, badakizu, Lizarran etortzen dien bisitariak errandugu, Doneiakue bidea edo Eurobeloa egiten dutenek, pentsatu nahi dut hemen ere bai, bizikleta moldatzeko dendak eta tailerrak eta egongo direla ere bai, ez? Gero eta gehiago. Orain daude 1, 2, 3, 4 behintzat daude orain. Lehen 2 ziren eta orain daude 4. Eta gero ere bai, pentsatzen dut ere, Doneiakue bidea pasatzen denez ere, lo egiteko aukera ere bai dago, eta pentsatu nahi dute txirrindulariak ere bai, lo egitereko aukera ere izango dutela horrelako aterpetan eta hola, ez? Erromesentzako, beraientzako, ez dakitzen bat aterpe dagoen, pilo bat. Batzuek onartzen dute mota guztietako jendea eta turistak ere bai eta hori, baina beste batzuk dira bakarrik erromesentzako, baina txirrindulariak hartzen dituzte guztietan, bai. Eta egon, badira, batzuk. Badakizu, ez dakit jakingo duzu, baina etorkizunera begira proiekturik edo txirrindulari bertzelako ekitaldiren bat edo zerbait ere badago Lizarrak pauso edo apostu egiten dula horrelako turismoa erakartzeko edo badago zerbait? Orain berri ez dakit.
baina azken urte hauetan egin da gauza asko, hori esaten dizut, ibilbide asko markatu direla, Estelerri osoan, eta bueno, jarri zen Euroveloarena ere, eta gero, bueno, bai, egin dira bide ziklable ditzen da, ero txirrindulari bideak hemendik Bilatortera, beste herri batera, joan alizateko hori karretera zapaldu gabe, eta gero orain proiektuan dago beste bat, beste herri bat, Biarin aldera. Hori ikusten da, herriak ere bai aposten ari dela pixka bat, erran duguna, igual karretera errepidea ez ukitzeko alternatiba bat, bizikletarekin bidaiatzeko, ikusi dugu ere bai, Plazaola, Leitzaldeko hori, Gipuzkoatik Iruñaraino etortzen aldeen bide bat dagola, kasi karretera ukitzu gabe, eta ikusten da hemen ere bai, Lizarrako eskualde honek ere bai apostu egiten dula horreri buruz. Bueno, ez dugu hitz egin trenbide berdeari buruz. Aipatu. Hemen geltokia, bakizu, hemen zegoen trena, Basko Navarro trena, deitzen zena, Gasteizera joaten zena, eta Gasteiztik Bergararaino, eta bilakatu zen bide berdea, eta jende asko etortzen da ere, bide berdea egitera orain bereziki prestatua dago bizikleta zibiltzeko. Eta hori adibidez, hasiera, zer dauka Lizarratik Gasteizeraino? Bai, dago, eta berritu dira geltoki asko, beste batzuk erori ziren, baina, bueno, berrituta konpondu zen Nafarro mailan, eta gero Gasteiztik Santa Cruz de Campezuraino, prestatu da oso ongi. Hori informazio hori adibidez enekin, baina ikusten da, errepikatzen ari dela lehenagoko trenaren ibilbide hori, eraldatu eta erabiltzen da orain bide berde bezala, Bidasoan aurkitzen dugun bezala, Plazaolakoa. Gainera oso bide prestatu eta leuna denez, familientzako ezin hobea horrean, familia osoak etortzen dira aurrekin eta hori, eta igual bide osoa ez dute egiten, baina tarte bat edo... Hori da, orduan ikusten dut, Lizarrak ematen dizula aukera ere bai, errandugu familiakin ibiltzeko bide zelai batean, errandugu ere bai, Lamirendi Indurain profesionalako hori, Epik mendibiziketako ere bai, azkenean ere mugitzen du jende diferenteak erakartzeko aukera hori, ez? Bai, txirrindularitza mota ezberdinek eta adin eta jende mota ezberdin guztiak. Eta ja pixkoa sakonduz zuregan, zuk bizikletarekin zerikusia baduzu zerbait? Bueno, ni orain gutxi ibiltzen naiz, baina ibili naiz, Ibili naiz bietan, karreteraz eta mendibizikletaz. Gero, konpainia txarrekin bildu nintzen, eman zidaten sekulako jipoiak, eta azkenean utzi iruen, baina bai, beti gogokoa izan dute, hemen ibiltzeko. Eta beti aipatzen genuen ze aukera honak ematen zituen eskualde honek ibiltzeko. Bueno, pues, Kiko, informazio nahiko interesgarria eman didazu, aukera unitz ikusten dugu hemen Lizarran dagoela, ikusten ari diguten hauen momentu honetan, enteratu da, ez balen bazekin hemen ze aukera zeuden etortzeko, orduan, deialdia egingo dugu, emango dizut aukera nahi izan ezkero orain, hitza zuretzako emango dizut, hori, erran dugun bezala, deialdia egiteko, azkeneko zerbait ere aipatu nahi baldin baduzu, pues oain emango dizut hitza zuria da. Ez, bakarrik esatea, hemen aukera oso onak daudela, bizikletaz egiteko, edo zein motatakoa, benetako aukera ona, zen hemen dago mendia, hori esaten dizut, Erribera aldera, eguraldi txarra egiten badugu Erribera aldera joan zaitezke eta seguro egingo duela ona, hemen mendia, eta oso ongi, eta azpiegitura asko dagoela hemen ibiltzeko. Hortxe gelditu da, hor enteratu dena eta bisitatzera etortzea interesa baldin badu etorriko da, berriro eskerrik asko. Eta, bueno, ikusiko dugu elkar, noizbait etortzen baldin banaiz ni honat ere horrelako ekitaldi batean parte hartzera. Mila esker gutaz gogoratzeagatik. Zuri. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.